ni beti esatet, partitura gabe jotzea asko zobea dela, eta hala da, nire ustez. Ze libertade gehiago mateizu, eta, bueno, aparte, nik ustez, hobeto ulertu bazula baita bai instrumentua eta bai musika, buruz denago atzeko, ez. Eta kasu hontan, ze pasatzea, beti esateten gauz da. Zuk buruz ikastemazu hasieratik ja bestia, ja kasi beti goatuko zea buruz jotzeaz. Osa, nahet esan, zuk ikastemazu, bede partitura beti aurren eukita, belarriz edo, bueno, igual hasieran ikastezu paperakin, baina gero esatezu, bueno, paperak enduko, eta saiatuko naiz memorizatzen, ez? Eta, abesti hoi, ia betiako gatzeizu burun. Seguramente, bi urte joa malimatzea abesti hoi, etzea goatuko, baino astezea, eta 5 minutun ja goatu zea bestia, bale? Piskat, hoi da arroioa. Eta, alderantziz, partiturakin ikastemazu, nire kasua hau izan zala, bale? Ze, abestik akorde asko dauzkate, variazio asko, eta eta, bueno, hauek partiturakin joko ditut, ze taldeko guztik partiturakin jotzeute, orduan, bueno, tampoco pasa nada. Eta ze gertatzea, urte piloan joa, eta buenikan partiturak ez dituken du. Eta egia esan nahiko nuke hoien egunen baten hartu, eta esan, venga, ja bale, eta buruz ikasiko ditut, ez, eta ikasi izago, baina, bueno, guaingoz partiturakin jarraitet, así que hola jarraitukot.